Imanol, zuk esan duzu, irakaskuntzak ezin duela bakarrik euskararekiko atxikimendua mantendu edo areagotu, baina oso importantea da eta funtsezkoa da horren inguruan mintzatuko gara orain. Nola areagotu atxikimendu hori hezkuntzan eraginkorrak izateko. Eta gure bi hizlariei ongitorria emango diegu, Mondragon Unibertsitateko irakasleak eta ikasleak dira, Idurre Alonso Amezua eta Eneko Bidegain. Aurkeztuko zaituzean bitartean, eserleku hartu dezakezue, Idurre, une honetan hizkuntzaren eta kulturaren didaktikan egiten duzulan, eta ikastolen elkarteak, Euskaltzaindiak eta Mondragon Unibertsitateak elkarlanean sortu duten Arikala ikerketa taldeko kide ere bazara, euskararen erabilera eta kalitatea hobetzeko, naiz eta euskal kulturaren sustapenerako estrategiak garatzen ari zarete. Eta Eneko, euskal ikasketetan doktorea zara eta komunikazio irakaslea, hainbat urtez kazetari lanetan aritu zinen Euskaldunon egunkarian eta berrian. Parisen ikusten ginen, ezta? Kazetari moduan lanean. Gaur egun idazle eta euskaltzain urgazlea ere bazara. Eskerrik asko, gurekin izateagatik. Tira, lehenengo eta behin ze iruditu zaizue, Imanolek eskaini digun diagnostikoa? Bueno, gauza asko bai genuke komentatzeko eta labur aipatzeko. Lehenik zenbakien inguruan, oso zenbaki zalea gara, orokorrean gizarte honetan, niretzat 12,6, 12,3, 10,7 berdintsu da. Dut urtetik urtera hori begira jartzen gatzezke, baina realitatea da euskararen erabilera apala dela, marginala dela, egi honetan. Eta gero, azken gogoetaz batez ere nahiko nuen egin azpimarra batez, ikusten dela umeek erabiltzen dutela, baina gertatzen dena da umeak ume diren bitartean erabiliko dute, behar da ikastolako giroan eta badabiltzalako, nire galdera da ume horiek ume izate garaia bukatzen zaienean ume horiei, eta ja 18 urte dituztenean, unibertsitateko ikasle direnean, lan munduan sartzen direnean, horiek ze hageman atxikiko duten gero euskararekin, baldin eta beren ingurune guztia, bai etxea, bai lana, auzoa eta abar, erdaldunak baldin bat dira, ez? Eta orduan, hor ikusten dut, augen gainean jartzen den argazki hori izan daitekela, baikortasun faltsu baterako erabildezakegun irudi bat, baina distortzionatzen duena gero argazkiaz. Eta irudipena daukat, euskara nola lan munduan askotan ez den beharrezkoa, aisialdi munduan, kultur mundu zabal horretan ere, haren presentzia oso txikia den, irudipena daukat, ja behin ikasketen fasea bukatu ondoren, euskara gelditzen dela, bai, segurazki beren gaitasunean, hor nonbait egonen da, baina guztiz erdoilduta, ez? Eta bukatzen dut idorrerutzeko dut izan, baina datu txiki batekin, horrentxe, Ipar Euskal Herrian kezka batekin ageri dira, badago D eredua, askak eskaintzen duena, ikasleen 10% bat eskolatzen dira hor. Eta gero, beste datu, orain arte, baikortasunez eman den datua, elebidunean, B eredua, edo batzuk A ereduan, horren parekoak, ez ditugula deitzenan, badira, 20%, 20 bat, edo, ez, kopuru nahiko handi bat, gertatzen dena da, 11 urte betetzen dituztenean, guraso askok erabakitzen dutela, beren aurrak, egin dute beren sare elebidunean ikasi dute pixka euskara, eta gero frantsesez eskolatzen dituzte osoki. Orduan, estatistiketan badago aur kopuru nahiko handi bat iparraldean ere euskaraz ikasten duena, 11 urteak arte, eta gero euskararekin hor bukatzen da euskararekin duten harremana. Orduan, ez badute euskara galdu, ze batzuk ez dute behar galduko, baina helduaroan ere izango dute 11 urteko batek daukan hizkuntza maila euskaraz, ez? Orduan, hori izan egin nahi nuen azpimarra. Idurre, zuretzat ere, baikortasun faltsu batean jausteko arriskua dago, datuak ikusi ezkero? Bai, nik uste, Jon Sarasuak oso ondo azaltzen zuen moduan,
botila erdi hutsa edo erdi betea betiko eztabaida da, baina kontuan izan behar dugu botila hori zulatuta dagoela. Beraz, likidoa sartzen dugun heinean, zulotik ateratzen ari zaigula. Herri ekimen asko, zenbait hizkuntza plan, zera politika, baina likidoa galtzen jarraitzen dugu. Eta hor ikusi da, Imanolek aipatu du azken 5 urteetan estankamendu hortan dagoela hizkuntzaren erabilera. Beraz, erabilerak ez badu aurrera egiten, eta hainbeste ahalegin ari baldin bagara egiten, gero eta gehiago baldin badakigu hizkuntzaren berreskurapenari buruz, nolatan gertatzen dira datu hauek, ezta? Estrategia kutxe egin du orduan, orain arteko estrategia. Ez dakit estrategia kutxe egin duen, baina beste estrategia batzuk birpentsatu behar dira. Iritsi gara honaino, asko egin dugu, egia da asko egin dugula, baina momentu hontan esan daiteke euskal hiztun komunitatea geldialdi batean dagoela. Eta geldialdi batean dago atzera egiteko arriskuarekin gainera. Beraz, 5 urtetan erabilera ez da handitu, gero eta euskaldun gehiago dauzkagu, eta ikusten ari gara gainera kalitatez ere hizkuntza hori kalitatea galtzen ari dela. Erabiltzen dugun hizkuntza kalitate hori ere, lehen aipatu duzu Arikala ikerketa, ikastolen elkartearekin eta euskaltzaindiarekin egiten ari garen ikerketa hori, eta ikusten ari gara adierazkortasuna behar dutenean aurrek gaztelaniara edo frantsesera jotzen dutela. Beraz, hor badago zerbait D eredua lortzen ari ez dena, eta iruditzen zait igual D eredua birpentsatzeko momentua izan daitekeela. Bai, horre gaitasunetan kale egiten ari garelako, aipatu du Imanolek ere hizkuntza ideologiarik gabe ateratzen ari direlako ikasleak, behar bada gu beste ideologia batzuetatik gentozen, garai gogorragoak bizi izan ditugulako, momentu honetan hizkuntza ideologiarik ere ez dago, eta kultur esperientziak ere hutsaren hurrengoak dira. Orduan bada igual momentua geldialdi bat egin eta gauzak beste modu batean planteatzeko. Iritzi berdinekoa zarazu, Eneko? Bai, guztiz bat egiten dut, iturrek janduen guztiarekin. Nik uste dut estrategian aipatzen denean, utxe egite edo nola deitu behar denez, lehentasuna jarri da berreuskalduntzean, behar zirela umei euskara irakatsi behar zitzaiela, irakaskuntzaren bidez, hezkuntzaren bidez, gertatzen dena da, kompetentzia aldetik, landu da kompetentzia linguistikoa, hizkuntza, gramatika, ortografia, hiztegia, instrumental gisa, hau da, hizkuntzaren izaera instrumentala landu da, baina horrekin, sortu ditugu euskaldunak edo euskaliztunak euskararekin eta euskarak dakarren kultura eta komunitate eta zer horrekin guztiarekin konektatzen ez dutenak. Badakite euskara, ikasiko balute bezala alemana. Baina gero bihotzez frantsesak direnak edo espainolak direnak bihotzez edo beren bizipenez edo gure gizartea ala delako nagusiki ez. Eta orduan, euskalduntzeko ezinbestekoa da noski hizkuntzaren kompetentzia egokia, bestela Lazkao txikik erraten zuena, laster hitz egingo dugu espainolez euskaraz ari garelakoan edo holako zerbait, eta hori gertatzen ari da. Beraz, kompetentzia linguistikoa ongi landu behar da, baina horrek eskatzen du euskara indartsu egotea gizarteko arlo guztietan, baina bestetik eta idurrik aipatu duen kulturaren hutsune hori ere ezinbestekoa da lantzea. Euskalduntzeko 3 zutaberen inguruko ezagutza, kontzientzia, kompetentzia behar dute gaztek eta helduek. Eta bat da, kompetentzia linguistiko instrumental hori noski, baina bat da, kultura batean kokatzea, euskal kultura ezagutzea, eta euskal kulturaz ari garenean ez gara ari bakarrik kantua, bertsoa, antzerkia eta gauza bidez, da komunitate bat bizitzeko moduaz, komunitate izateaz, eta ez gara ari duela 60 urteko gauzetaz bakarrik, baizik eta gaur egungo gauzetaz ere, baina hor bizitzea, eta badakiguz ze mehatxu handiak dauzkagun kultura hegemonikoetatik eta globalizazioaren eremutik. Orduan, euskal kulturak indar handia du egiteko eta hori heldu behar zaio. Hizkuntza eta kultura, orduan, hezkuntzaren ardatzean jartzea proposatzen duzue. Hizkuntza proiektuak egin beharko dituzte ikastetxe guztiek, izan daiteke egoera iraultzeko modu bat, hori?
nola egiten diren da kontua, ez? Eta lehen aipatu da, ez? Hizkuntza instrumentalizatzen baldin badugu eta gaitasunetara lerratzen baldin badugu, ez da egoera irauliko. Lehen aipatu da aurreko hitzaldian ere, motivazioa behar dutela ikasleek. Eta momentu honetan, sortzen ari garena, askotan esaten dugu, ez dakit zenbat euskaldun gehiago. Aipatuko nuke, euskaldun elebidunak dira edo erdal elebidunak dira, edo eleanitzak, bai? Baina euskal eleanitzak dira, ala erdal eleanitzak dira. Alegia, ze hizkuntzatan bizi dira. Ez? Eta bereizketa hori gutxi egiten da, eta iruditzen zait oso importantea dela, sortzen dugun guin bakoitzak euskaldundu edo erdaldundu egiten dituelako eremuak. Beraz, zer ari gara lortzen, ez? Eta esango nuke erdal eleanitzak ari garela sortzen momentu honetan. Eta hor dagoela arriskua. Beraz, hizkuntza proiektuak egin behar dira, baina hizkuntza proiektu bat kultura planik gabe adibidez antzua da, edo soziolinguistika planik gabe antzua da. Ikasleak jakin behar du hizkuntza gutxiagotu baten hizlari dela, hiztun dela, eta jakin behar du arrazoi bideetan sakontzen, hau da, zergatik hitz egingo dut nik euskaraz hemendik aurrera, ez? Edo zergatik hitz egin beharko nuke, eta ze ondorio dakar ez hitz egiteak. Arrazoi bideo hietan sakontzen ez duen hizkuntza proiektua antzua izango da. Adin horretan, konstienteak gara? Hizkuntza baten ahulesiaz? Behintzat, bigarren hezkuntzan izan beharko ginateke. Gure garaian ikasten genuen hori, eta nik uste hori berreskuratzeko ordua badela. Igual lehen hezkuntzan ezin da, baina lehen hezkuntzan esperientziak eskaini alzaizkie. Eta kultur esperientziak, hizkuntzarekiko atxikimendu hori lortzeko, kultur esperientziak ezinbestekoak dira. Hor, Xabi Paiak aipatzen du kontzeptu bat, oinarrizko kultur saskiarena, eta iruditzen zait oso kontzeptu interesgarria dela, Latinoamerikan asko erabiltzen dena, eta hor aipatzen da, haiek oso barneratuta daukatela kultura demokratizatu egin behar dela. Eta beraz, ikasleek oinarrizko hezkuntza bukatzen dutenerako, oinarrizko elikadura kultural bat izan behar dutela. Beraz, gure oinarrizko kultur saski hori zein da, ez? Nola ateratzen dira ikasleak, inoiz antzerki bat egin gabe, inoiz bertso bat sortu gabe, inoiz euskal musika gutxieneko kantitate bat entzun gabe, zein da gure oinarrizko kultur saski hori eta kultur elikadura hori? Nik uste, hizkuntza proiektu batek horri guztiari erantzun beharko liokela, eta ez Madrilen edo Parisen egingo litzateken bezalako hizkuntza proiektu bat egin, non hizkuntza guztiz instrumentala izango den. Eneko, uste zeo zer gehitzeko idurrek esan duen horri? Hizkuntza proiektuak egiteko behar horri? Nik uste dut gero hizkuntza nahi alez lotuta dagoela egiari, komunitateari eta ulektarazi behar dela baita ere Euskal Herriko hizkuntza dela eta Euskal Herria ere biziarazi behar zaiela haukoiei, esperientzien bidez, kasu honetan ateraldien bidez, bakoitza bere egitik, bere probintziatik ere aterarazi, beste leku batzuk ikusarazi, beste haur batzukin gurutzatu, eta ikusi, Euskal Herrian errealitate asko daudela, errealitate linguistiko asko daudela, uste horrek ere balio duela alde soziolinguistiko hori ere txikitatik ulertzeko, ze batzuk behar bada beren herrian bizitza osoan ikusi dute Euskara hizkuntza nagusia dela, eta Euskara ez dela hizkuntza mehatxatu bat, eta gero batean unibertsitate gara erabiltzen dira, eta ikusten dute Euskal Herrian badaudela toki batzuk, jendeak Euskara oso gutxi dakiena, eta batzutan mespretsuz edo gutxiespenez tratatzea hango jendea edo han Euskaraz oso ongi hitz egiten ez duena, ez? Edo alderantziz, beste batzuk ez ikustea beren egoera, hizkuntzaren egoera zenbateraino den zapaldua, ez? Nik uste horiek hasieratik erakutsi behar direla, nik uste dut ez doktrina bat emanez, baizik eta gurutzatuz, jendea elkarrekin, realitateak erakutsiz, eta uste dut hizkuntzaren egoera soziolinguistikoa eta bere kontestuan, bere kontestu geografikoan eta ulertzea ezinbestekoa dela. Hizkuntza bat lotuta dago lujalde bati, lujalde horretako komunitateari, herri bati, ez da hutsetik sortzen den zerbait. Eta Euskara hemen bizirik baldin badago, mendeetan iraunduelako,
eta arriskua baldin badago, da, hizkuntza gatazka bat badagoelako, horren berri ere eman behar zaiela, aurrak ez dira tontoak eta hori ulertuko dute. Bai. Eta pertsona nagusiago izugarrizko ardura daukagu horretan, ez? Guk ematen diegu eredua. Eskerrik asko. Bai. Ez. Ez uste nuk aldera zela, baina bukatzeko. Bueno, zoritxarrez, denbora aurrera doa, eta ez dakit galdera motzen bat daukazuen, motz erantzuteko. Bai. Bai, ez, nire galdera da, ia ikastuletan, eskola eremuan egiten ari garenari, eta ikusita irakasleak direla, ez, ikasleen arazoak, eragintu horrena, ea ikusten duzuen gaur egun ikastuletako edo eskoletako irakasle komunitateak gaitua, aipatzen duzuen kultur, kognitzio hori dirakoa, edo hori nola irudikatzen duzuen. Irakasle eskola batera dut estalde, ez? Bai, eta... Bai, aipatzen zenuen hori ez, irakasleak gaituak ateratzen ote diren gero hori guztia egiteko, eta kasu honetan botila zulatuta dago, eta hori da, ez? Likidoa betetzen saiatzen gara, baina niri iruditzen zait ez direla gaituak ateratzen, iruditzen zait hizkuntza eta kultura ardatzean jarri behar direla, baina ez bakarrik aurre hezkuntzan, lehen hezkuntzan, derrigorrezko hezkuntzan, baizik eta unibertsitatean bertan ere eta irakasle ikasketetan zer esanik ez, hori hartu beharko genukela ardatz, eta momentu hontan guk ere badaukagula nahikoa zeregin horretan. Askotan plan estrategikoak egiten ditugu, eta kooperatiba guztietan plan estrategikoak egin, baina zein da helburua eta hor askotan eragiletza soziala aipatzen dugu, kooperatibok daukagun eragiletza soziala, eta nik galdetuko nioke, bai nire unibertsitateari, bai zuen kooperatibei, benetan euskal gizarte demokratikoago eta askeago baterako zen misio daukagun momentu hontan, eta zer egiteko prest gauden momentu hontan. Eta iruditzen zait horregatik aipatu dut lehen, gelditzeko unea dela eta pentsatzeko benetan zen misio daukagun eta ze Euskal Herri nahi dugun eta zer egingo dugun horretarako. Ze guk geuk ere ateratzen ditugun irakasleak ez ditugu benetan gaitzen erabat hontarako. Horrentxe daukagu sortzen, ez? Sortzen master bat, pixkat helburu horretarako, baina egia da guk ere botila zulatuta daukagula. Eta badala momentua igual komunitatean, herri gisa, gauzak pentsatzeko eta birpentsatzeko. Idurreneko, eskerrik asko. Bai, esker.